Orduan ez da zein. Vale, ba lanian jarrikoa. Urko, hau moztu izkiazu. Holan xerratan, sentimetro bat txeko tamainan ero gutxi gora dela. Eta ni bitxartean, tipula eta baratxuriak txikitzen jugu naiz, eta erregozten jarriko ditu. Bueno, nolatan sartu zinen? Ideia hau nola okurritu zitzaizun eurko, a ber? Ba, bueno, nero ikasitan neukan biologia eta bai? Beti naturakin lotura ba izan dira, eta gustokoa izan dira natura, bitxuak eta landariak. Eta hor dugun, ba, ikasketa gamaituta gero, ba, Brasilen inditun biologia ikasketak. Bai? Eta handi gueltan etorri nintzela, ba, hazin nintzen pixiat, ba, metalean lanian eta horrela. Baina ez no, gustora ikusten nuen metala ezala neria eta, ba, hoxe. Hazin nintzen biletzen proieto bat, ba, naturakin lotuta. Bai. Hortaz, ba, baserriko, klar, hemen naturakin lan egiteko, ba, baserri inguruan, ez? Eta hazi, ba, behitzen proieto ezberdinak, karakolanak, edo untxianak, edo perretxikoenak edo alakoak jorratzen, ba, ber, nundik nora botatzen nukan. Bai. Eta alako batean, ba, ezagun bat, ba, Salvadorren eta Nikaraguan eta jarrin zuen proiektu bat, zizare askuntzana, bai, martxan, eta haiei, ba, proiektu polita erten zitzaien. Eta, ba, zergatik ez dezu probatzen, enako hau. Bai. Eta, ba, hortik anasi nintzen, ba, zehatzen, behitzen, zizare askuntza ze aukerak ematen zitu. Bai, eta gauza da, proiektua zu interesgarria iruditzea, baina behar bat ikuste zenuen, o merkatua bat zegoen horrena, ze, klaro, nik izan aldut ideia bat niri asko betetzen diana eta gustoko dana, baina agian ez da horren beharrik, gero, eta zeren negozioa jarri eta iruditerarik ez badauka? Hemen, bai, irurogeita margarren amarkadan, egon zan pun bat zizare askuntzana, adibidez, baina orduan ez egon merkatuik, ba, ekologikoa ez alako baloratzen. Claro. Eta gaur egun gerozta gehiago, baloratu iten da ekologikoa, eta kontzientzia bat zeba, ozera, landatu iten den, ba, zer jaso iten den, eta horrean gatik ere humusa gehiago, eskaera gehiago daukala, ez? Eta hori da, ja, duela, 10 urte. Hori da, 10 urte, nahola, autonomo moduan, ba, honekin lanean. Lenotiok. Gustoa? Ba, gustora. Badaukat, ba, hoxe, autogestionatzea denbora, eta ba, zizarez aparte badaukat beste animaliak zelaia mantentzeko eta orduan ba, kontaktua naturakin, ez, lana egiteko orduan. Guztia honen daukazua, Urko? Aizorna zabele. Bueno, izue, ba, izue, holako proiektuak, ez, politia. Eta nola funtzionan, a ber, zu zeiten duzu? Zuke lurra terrenoa daukazu? Eta zeiten duzu, horre nola da? Nego egiten duna da, ba, alde batetik zizare askuntzakin bat egiten dut hondakin organikoaren kudaketa. Bai. Orduan, ekartzen didate hondakin organikoak, horiek egiten ditut kompostatu, behin kompostatu, aurre kompostaje bat ematen diot, ba, temperatura iotzeko, gaixotasunak akatzeko, garbitzeko pixka desimaur hori edo, bai, material hori, eta gero zizarei aplikatzen dizkio. Zizare egiten duen material hori jan, bai, eta humusea. Eta humusea. Dan asexea alagatzen dutela eta hor txer. Eta ero hori, zu jaso, eta zizareak ero, zan, jaso erabilitza dituzu, gero horre behar? Zizareak juten, ni humusa jasoin behar dudan unean, bai? Iten dut, ba, errenka hortan janari gehiago ez eman, bai? Eta iten dut zizareak, ba, janari edagun tokitara. Ah, mutu iten dira bereak? Eta hori da, orduan jasoten dudanean humusa, ja zizarei gabe dago, gehiena. Eta beraiek beste humus bat egiten ari da, beste tokia da? Hori da, beste pilara junin dira. Ba, da, sektore batzuk daude, horrela, ba, 2 metroko distantziakik, bat bestea. Orduan, batean ez badezu janari ematen, ba, juten dira bestera. Muitzen dira, orduan, janari gatik, muitzen dira. 50 metro arte, ba, usain duiten dute, janari ezberdin. Abai, Hori da. Hoxe, zizaren hartzai lanak iten. Ba, izenik eta ez dizu jartzen hau, ez? Hartzaiak ardi daula bezala, ez? Horren beste hainoko ez, ez? Gaur egun eukiko ditu, ez dakit, 5.000.000 zizare hor zelaietan. 5.000.000? Izen gehiak idera, nire memoriako. Eta gero hoiei, zizare hoiek baita saltze dituzu, ero arrantzarako, ero... Arrantzarako baino, kompostajeako. Ba, kompostagailua daukana, etxean daukana kompostagailua, ba, zizareak aplikatzen dio, eta orduan ez da, ibilin behar hueltak ematen kompostagailua. Claro, bereiek egiten duten lan hori. Zizareak egiten duten lan hori. Eta komposta jaso ordez, ba, humus bat jasoko diau. Asko ze kalidadea hundi hau okua.
Ze zizate mota hori, edo zein zizate balio dortako, ero... Zizare guztia egiten du humusa eta lagundu egiten du lurran ongarritasunean. Uh-huh. Baina izenia poetidea zizarea da ba, erabiltzen dana humusa egiteko ba, kapazitate gehiago daukalako, ez? Ba, txiki, nahiz eta txikia izan... Ze tamainetu ba izango dira gutxe? 8 bat zentimetro. Hai? Da lurreko zizarean itxuraz, igual bai? Iguala. Eta bizi dira gustatzen zaie ba multzo handietan bizitzea. Aha. Ordun ba egiten dira zizaren bola batzuk ta joten dira ba dana pasatzen materiala, bakarra. Osea ba rotatora bat balit bezala bai. Ba joten dira. Osea langile finak orduan. Bai. Langile finak. Azkenean bereiena hoize da, jan eta ugaldu, bestegi ez dauka ze zeinik, ordun bizitzen nahiko ona. Esta txarra. Urrengoako eskatzeko. Hori da, hori. Mira, gu ez izan bere horre Tailandian da bakizuan Buda ta budistaia eta siniste dute ba gero reenkarnazioan da bueno, aizu sisar izate holako toki baten, esta txarra, ez da txarra. Janaria zerutikan edortzen da, gero ba, ba, galdu bestik egin behar ganez. Lantzian behin hori kendu itez dut, hor badakizu muitxun behar zaela, tokatzen da muitzea pixat, eta... Mendik ara, bezala, ez dela distantzen dira. Ezerrez. Bizitza hortako. Eta, bueno, hasiera nola izan ziren, kosta, merkatua kosta egiten da, o baseoen jazerro gait, edo... Ba, hasiera kostatzen dena, ba, inbertzioak inalizateko, azken nien, ba, behar dezu kudeatzaile moduan, zabor kudeatzaile moduan, behar dezu egitura egoki batzu, ba, estalpe bat, lurra zementauta, ba, lixi bat jasotzeko sistema bat, bai? Eta horiek lortzeko bai inbertzioa dela. Bai. Eta horretako bat, zu, ba, dirua eskain behar. Bankun lagun egin behar. Eta gero buelta egin behar. Eta gero buelta egin behar, bai, ez? Bai, alfombra jartzen izute bankuan, ez? Izten zen, alfombra. Bai, zema da. Bauka, ni lagun bat egin behar da nola, bankukoa maitxen haute pila bat. Ja, izta. Berak saldikin da dauka, eta, bueno, esaten duena. Bueno, autonomoa. Hori da. Baina, bueno, azkenian, baina, bueno, hori be, gustoko egin nahi zera. Eta hori gauza, nik ustotari gauza hundia dala. Eta, bueno, gero... Ordaindu iten dezunean, badakizula, daukazula inbertitzea gehiago edo ba, zuretzat gehiago jasotzea, ez? Ba, aha. Azkenean, ba... Eta badao beste norbe, holan, esan dezu oindik, bueno, lehen bazteola, baina oine, zer, badao de holan koizle gehiago? Euskal Herrian maian ez. Euskal Herri maian neurri honetan ez. Badao de beste batzu hobi moduan egiten dutena eta horrela, baina ez neurri hortan. Ha, hobi moduan, baita holan... Bai, jendea, hobia eta gero inguruko egi humusa zabalduiten diena eta... Bai, hombre. Jendea. Gero, ekoizle moduan, zan dezagun estatu espainolean, zodek bost, nire neurrikoak bost zodek. Eta gero hau, humus hau nola erabiltzen da? Ber, baserritar estan entzat, holan kalekumea da entzako, holan erresa salduta, gero, erosten du hau, humusa nola erabiltzen da? Ze erabilpena baratzean nola izaten da? Ba, hoxe, ba, normalean landaria sartzeko orduan lurrean, bai? Ba, edo errenka egiten balin badezu ere bai, bai? Ba, egiten dezu errenka, humusa zabaldu errenkan bertan, bai? Ba, landareak ipini eta tapatu, eta alaxe. Balin bada lorontzi bat adibidez, bai? Orduan izango zen, 120-130 humusa, eta bai? Gero edozein sustratu, edo koko izan, edo turba, edo beste edozein sustratu. Aha. Eta hemen metro karratuko zema beharko genuk, eh? Usa, ba, zelaiko balit, zesped bateako, bai? 4 bat litro, metro karrauko. Litro gaiten da, eh? Zaten bai. Kantia, eh? Bueno, kiloka ere itia dago. Baina poltsak nola litro izaten dira. Azkenean dentsitatea izango zen bikoitz. Ba, 4 litro, 2 kilo. Bueno, guk, hemen errezeta, bagoaz ja pixkanaka jarri dugu baratxuria, kipula, erregozten, eta oin, patata botako izkigu, xarratan, eta honek ez dauka, inungo mistik, bai dala placer erresa, merkia, bueno, ba, sapuarekin pixka garestixa, ba. Baina, ez, baina oso goxua eratzen da, lehatz eskatzen dugunean ero baita, arrandelea junda, lehatzan ba, buruan satia eta horrekin, bota hemen buruan atal batzuk eta zaporia, patatak hasi nago hemen patatak harri zaporiakin nahi ditu. Goxua edatzea eta listo. Bueno, lortz, hau norbait eko inboa, claro, ze gaur egon jendia olako baratze kontuk eta gustatzez eskio naiz da etxian ero, ba, badago jendia terreno txiki da dukala eta lortzeko da zuen produktu eta
Webunerik gero daukazu urko, edo nondik edo? Bai, gehienak egiten dutena edo deitu, webgunea badaukagu, dela www.esieko.com, bai. Eta beste batzuk egiten duet deitu, balin badako puru handia gero telefonara, bai. Da, dela 645-7462, bai. Zenbakia, eta baita ere badaude jardineritza dendak. Hor sartzen, badauk asozioan produktuetak ere, badauk sakutan. Aha. Eta egiten duela da... Formatu hau daukazu, 3 litrokoa? 3 litrokoa kasuan, bai? Eta 12 litro. Bueno, badak izu, eh? 12 kilo eta erdien, 25 litro. 25 litro, ah, bale. 25 litro eta 3 litro. Eta gero bazo dek saku handiak 60 litrokoak, baina ja ez da... marrazki politxakin, baizik, eta rafia asko poltsa, ba... Lanera, ja, da, behar da. Serio, ba, ja, baratza hundia dukan nantzat, eta... Ba, ja. Hau da, dintan jartzeko, eta ikusteko, eta politxa, eta bestia da, praktikoa. Bestiak nahi duen, nahi izan ez gero kopuru hundia, ba, klar, plastiko gutxio, eta... Ba, ba, eta fundamento gehiago. Bueno, ba... Ai, ama! Iturri eta burua, karo, humusak ora, humusa bera, oin, garagardu ikusi dut, eta ardo txuri gaztu izak gotatzea. Bueno, hau, ez da egin behar rola, el faktor de los esos, baduk ez ikusi hemen. Egin behar dena aurrena ardoa bota, orduan zein godu, alkola ondo evaporatzeko, hau, da, nilako kalamidadeak, astutzen zaigunak errezetan ordena eta hori, ba, batzutan, ingo duguna, lurrundu ingo dugu aurrena, eta ero gehituko diogu, alkoholik gabe, ardo txuria. Inberzana, patatak horre erregozi pixkat, gero, bota ardua, horre irakin ondo ardo hori alkola eta evaporatzeko ondo erregozi, eta ero salda bota. Baina, itzeiten ba, azten naiz eta burua jutezen. Hanike... Alako trukuak eukita bintzat, erten bidea dauka. Ez da gizu zenbat aldiz, inberz eta ikugun hemen. Hemen zenbat aldiz gertatu zean, hasi eta ero bukatu eta osagai emat hor sobran da. Iba. Zuzenari esan, errezetatik kendu osai dago. Ez, hemen alternatiba beti dago. Bueno, orduan, bueno, oine, lehen esaten nahi zinena, urko, ba, sorionez bago inkontzientzi bat ekologikoarekin lan egiteko, eta movimendu gehiago ikusten da, ez, jendia, bueno, eta kompostagailuak, gero eta gehiago sorionez, oh, jendiak, ba, gero eta gehiago ikusten ditu, eta orduan baukazu horrezkaera bat, ez, da lana badaula. Bai, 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 zizare aldetik eta bai humusan aldetik, badaula eskerako... Ba, eta, bueno, komposta galioetan ere, beti gerozta jende gehiago dauka, ba, terren otxo bat daukana, ba, eta ibili ordez ba, atentzioa jartzen eta denbora galtzen, ba, hoxe, zizareak aplikau eta bai, ze, hor, bueno, lanak endu. Eta, komposta nola di joan ez dakien entzako, hor da, ez baukazu zizari gero, hor, ez da izen bat denborara, muitxu imardozu dana. Ba, irauli inberdezu, aireztatzeko. Bai. Eta ba, askotan eltsuak gertatzen dira, usainak ere... Usainak eta bai, organia holan udara aldean da beruakin da... Eltsu, bai. Sobea goa itxita jutia. Itxita, bai. Ba, homen, oin ingoguna da, pixkat utziko du ardoa lurruntzen, pare bat minutu ero iru, eta ero gehituko diogu gure patata hauei. Eta hemen, goxo-goxo, jungo di hauek egiten, gutxi gora era, 15, 21 minutuen. Ikusiko du, ja, holan erdi puskatzen azten dianean, azkenean, ingo duna, xapua moztuko du xerratan, eta hor tartean sartuko du, eta nik uste dut, 3-4 minutuan xapua inda izango duela. Orduan, utzi duzu hain pixkat, hau lurruntzen, 3 minutu, esandakoa, gero erakutziko dizuet bideoa nola botatzen duan, eta bote ingo diot. Eta behin patatak inda euskagunean, presia txikituta izango dut, eta etorreko gara plater solagarria bukatzera, ondo. Haber, ez aidan ezarrazten oingoan. Beti zerbait aste. Buru hori. Ez da. Bueno. Hauek erdina daude. Bota diogu ardoa, berandu. Erdina daude. Eta bien bitartean hemen dauzkagu gure bigarren errezetako osaiak. Inditugu ingo duguna da Ibai Karramarroak, tomatearekin. Eta horiek geroko utziko ditugu, aurren hau bukatuko du. Persia botako diogu, bilur gabe. Azkenean saltzaberdean dira eta saltzaberdea berde hon behar du. Hortako perrexia da gure koloratzaile hobena eta naturalena. Eta baina azkenengo 4 minutuetan, ba, xapua sartuko dugu, pusketatan.
tamaina hori bakoitzak. Esan dako, eta hemen, nahi bauze, sapua labean jan, eta sapuan burua hemen sartu, sapuan burua be, sapu masaiak ditu, txerri masaiak esan behar ditu, maia, sapu masaiak ditu, eta kristo saporia ematen diote honi. Eta azkenean hemen, bueno, ba, merkia bateko litzai guke, patatak sapuan sapore hartuko lukete, bueno. Gero sobrak etxean man baritu denez, nik hau sapuarekin ningut. Hemen geratzeko izango esan, gutxia. Bueno, Urko, ikastaroak eta emate dituzu baita, ero aholkuak, ero aholkularitza bauka zuen, bai, laguntzeko pixkat honen inguruan da, ez? Bai, aholkularitza ematen diago baita, ero proiektuak, ingurumen proiektuak, eta... Eta ze, bai, ze jende juten da zuen gana aholku bila olako kasutan, ero? Bueno, aholku bila, ba, zizareak erosin duten ia guztiak. Aha. Ez, ba, beti, ba, zalantza bat edo beste sortzen zaienean, ba, deitu, eta, haiu, ze, horrela ikusten dut bat zizareak, eta ze izan leike edo, eta gero bestea, ba... Zaintza handia behar dute xixareak? Ola... Batez. Batez, ez utzi eta ez daukatea. Janaria dauken bitarten, ez daukatea... Hortxe eta ezetasuna, eta ezetasuna, ba... Eta ze bizi... Zema bizi dira, holako xixareak, zema torte bizi dira, holako bueno, laboratorioan izan da, ba... Laboratorioan, demora gilik ez. Lau bat urte. Lau urte? Lau bat urte, eta kanpoan balitz, kontuan hartzen da urte bete dala. Zeren eta depredadore asko dauzka eta orduan ba bizitza... Ja, baina zuenean ez dauka depredadoreik. Bai. Ero bai. Bai, satorrak ere bada biltza? Satorrak, txoria, basurbek... Horban, zuk irekia daukazu terrenoa. Ez da, holan, itxi, toki itxi bat, ero... Toki itxia da, kompostaia egiten dugun tokia. Eta toki zelai batean, toki irikian daukagu zizareak. Eta basurdeak eta behar ibiltzen? Bai. Terreno ez zitu aurretikan, basurdeak juten ziren gabez, eta jo, eta alde batea bestea zabaltzen zuten dana, zizaren bila. Bai, bueno, basurdena, oin nik ez daite, eskutatik juntzaien ero, baina mendik josita daude, eta janda eraberian, eh? Euskenean, bueno, nik uste basurdeak ez daukan ez lan depredadore bat olan, ez? Ixe, ugaldu iten da. Ugaldu iten da, eta honek orkatzak egin da berdina, pila bat, gu Durangaldian behintzat dauzkago, pila bat, eta zuk ez daudan, mendia jota altzauta da dudana. Hori da. Nik biltzen dira da, ba, xomorren bila lurren. Aha, baina, bueno, zuek itxita daukazu, ordo, ja, basurdea bitzat ez da zuzue. Ordo, ja ez dira sartu, ba, itxin degunetik, ja ez dira sartu. Aha. Eta, ba, txoriak etortzen dira, baina, ala ere, ba, hainbesteko puru eukita, bai. Berdin dio, ba, daukatela etortzea jatea, ba, berriro... Danentzako da, hola. Danentzako da, hola, bai, zizarentzat, txorientzat, o, zizarentzat, ez, zatorrentzat. Zatorrentzat eta... Eta danentzat. Baina, hola, beste da gaixot... Bueno, gaixotasuna daukate, zuek ezin duzu, ez arrein, ez? Ez, zizareak ez du gaixotasuna izaten, ez. Ez dago, konstatauta ez transmitiu iten dutena, ez jaso iten dutena, niolako gaixotasunik. Bakarra gertau leikena, da, sobredosiza, zera, proteinana. Proteina, animali proteina jani iten balin badue, hori bakarrikan. Eta bai, iten zaie sortu globo batzuk azalean. Ai? Eta lertu iten dira. Ba... Baina hori izango zen ja, ba, bakarrik kompostan katu, kasuan, ez? Proteina bezala nun bilatzen dute. Eta komposta balin bazan bakarrik aragiana. Karo, hori kasuan. Da. Kasuan. Bai, zer denen kompostan gaur egon daneti botatzen du, etxian. Ba, pratikan ez dana gertatzen, azkenean pratikan. Uh-huh. Aragia, hoxe, garesti dago botatzen. Bai. Saltzen dituzu, zuek hori behar badukazu, ez? Kompostak, kompostadorak eta... Material batzuk eta eukitzen dugu, bai. Material ba, etxean kompostatzeko kompostagailu moduko batzuk. Gero laukia kanpoko zeleikuak, ja, ez dugu izaten bertan. Baina aukera eskatzea, ba, bai, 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 beti ere. Bai, zue, nahi bauzue, aprotxatu, eta telefonoa ero, deitu, telefonoa zein dago, aprotxatu, bota da, berri. Sei lau bost, zazpi iru lau, 602. Eta aprotxatu, eta kompostatzen hasi, ze nik uste dut behar dala. Birziklatzea eta dena ondo imar da, eta da, nik betu, ne, zeme alabak eta hori gona, betu hori politia, hori ondo ikasita dukate, eta kaleti eta dozene, aita, zeme alabak Hernanin bizidea, eta gero nire Durango bizinaiz. Banandutan hau, eta bere Durango etortzen dienen gauza botatzeko garen ez dakiten un, zestago. Hernanin oitxu dira, Hernanin atezatekoa dago, eta bakite badana baratu inbar dela, eta Durango guk etxean egiten du, dana banatzen du. Baina gero juten dira hortik lagun baten etxea, eta ez dakite. Claro. Eta bere barneratuta dukate, ja beratzi urtekin da, eta... Gersin bat inbar dela. Bai. Eta organikoan kasuan kontuan izan, ba, zera dela, organikoan erdila, zabor guztiaren erdila, organikoa da. Honeko 50.
ba, parte hori soluzio ematen baldin badiogu, ja oso gutxi gelditzen da, ba, kom, oza, gestionatu beharrekoa, ez? Ba, bai, izango zola... Ba, bai, nik uste dute... Erra, ba, kompostajea egiteana. Entzun duzu, aditu batak esate dizu, eh? Osnik. Ba, kasu, enberari, ni nahi zardua astutzen ze, ona, botatzea... patatai. Bueno, patatai nik uste dut, lagana sartuko dira, baina, bon, laganta, errezago bingo du. Goiara batekin, ekusiko... Jak. Bi bineto. Pare bat minutu utziko, jo. Zukalden da biltzea guztatzen dut, ba? Aritzen hau, bai, bai, bai. Gustatzen zait aritzea denborakin. Eta hori xe da falta zaidana. Nahi, azkotan, bai. Ba, semea laba ere neu ban auta nahu, eta ere bai, eta semea laba nerekin bazkaltzen du, eh? Bai. Eta dira ezin ditzi. Hoi xe, lanetik juten askotan presaka, eta hori momentokua. Baina, bai, nahi hau due txera etorri, jangelara jutea baina. Alde, seinale hona da hori. Hori oso, eh? Nereak alabak hasi eran, nobedadia, zan lehen etxean jaten zuten beti, eta beti jangela nahi dugun, zekau lagunakan, eta ez da izan, eta zea nobeda, eta zemoz jangela, buah, dena zora garria eta ni, buah, zora garria, oso goxua da, nio, ara, ez hori ezti duzu esan da, buah, onia gaur da eguna, aita, etxea, eta ni, bueno, ona daukadana, alaba, bueno, ja, ona txorien, no, asko ezautze dute, ja, behatzi amarraldiz etorri da, eta kozinatzea bera gustatzen zaio, eta gaur etxea bera dator, eta jamar duena pizza. Egin behar duela berak ingo duela, baina, bueno, berak iten du masa dena. Masa eta guzti inda. Masa guzti berak iten du, gero automatia, gero anaia botatzen laguntzen dio botatzen, da ni zukaldean uste jot, txikilla bainatzen da juten ez, da... Ez da gerturatu nahi zitzen zukaldea, ze, bueno, uste dut da, zikin egin da, baina, bueno, hola ikustea gaina zena polita, bera ondo pasatzen dute, gogua jartzen dute, eta ero jateko garaian janite dute dena. Ze, bestela, ni betez da, umeak jatean nahi duzula, utzi ezuko sinatzen. Edo sartu dugu... Saltzeatzen, eta ja, beraiek parte hartu bat dute hori iken, ba, beti beste, ez dakit, errexabe zango da beraiek jatea, ero, ez? Otai, nik uste baiet. Bale, platera ateatzen duen bitiartian honi, gaina zui patatak gogorra gustatzen izkizu, ez? Enteratu nahi, holan pixka gogorra gustatzen izkizu. Bere puntuan, eh? Gogorra baino, digeritzeko... Ez, nik uste... Digeritzeko gogorra da, ez? Ba, hauek, nik uste... Ondo, ongo dila, sakona, a ber, onda, sakona, eskutau da, bitu bat, hau guztak, aspaldi ez dugu jarre, hau da, nik egin, monjan txapela ditzen dio duen, itxura bako. Hala da, ez da? Hauk ez, horren itxura bako. Bulta mando. Bulta mando hori da. Ba, politxo, bueno, hemen, zapala gau, patatik, baina... Monja daipatuta eta zukaldean gabiltzela, txiste ezagutzen hori, bi ume daudela. Bai? Eskolan, bi lagun, eta... Eizu, eta zure etxean, bazkaldu aurretikan, errezatu inaten aldezu eta... Ez, nire gurasoak oso ondo zukaldatzen du, eh? Bueno, ez nik badaukat horrekin anedota laguma neukala, eta esaten nion, hau gustatzen dion da, nirekin bizi izan zan demora dira, hau eta ez zai gustatzen da, hau eta ez zai gustatzen da, gero ni prestatuta, o, ze ona! Eta ze hona eta, dena esaten zuen ez zitzaio hona gustatzen, ze hona eta egumaten bere txea gombidatu nino jaten, eta gero konturatu nintzen, zala, etxean oso gaizkin kozinatzen zutela. Eta gero, nik esaten, ja, ez zaizu gustatzen, hau ez, nola prestatzen duten, hau. Eta egia esan, bueno, ama zoragarria da, baina bere ama zugalden, utzaren urrengo, ez, esan beria, oso pertsona jatorra, baina... Beti errezuan ibiltzen zen, iritxe aurretik ganez. Errezitu, ale, zerrete daukat gaur jateko, Bueno, ba, honek, usaia bintzat, erra dauka, eta hau bai dala esan dizuen bezala. Plater, merke bat, tripa betetzeko ondo dauna, eta, bueno, ba, seme alaba dauzkagunak eta barraia jateko beste modu bat, ze hor beburukan ibiltzen gara askotan. Guk zorionez gure txian alde hortatik ezin gara kexatu, gure txikik eta ondo jateate. Eta, bueno, ba, sapuarekin, egia esan, bo, sapua da nahi da arrain ba, gustatzeena, pila bat, eh? Aragi gogorra dauke holan, aragia, gaina, ba, umentzako eta beti, ezurra dauzka, eta zei, sapuak ez dauka. Bakarra dauka, erdian, hoxeken du, eta gero, hau bai dala dena, jatekua. Beraz, animatu, sapua erosi, eta kozinatu. Listo, gure aurreneko errezeta, humus pixka gautako aietu. Ez da jarrekua berriz, eh? Ba, bitu. Politxo egiteko. Aroma, lurra aroma bat. Natura ama lurra. Urko,
Eta probatu behar. Beru hongo da, eh? Bai, izta. Bai, hau beru hongo da. Oso. Hau, pixka tanetik hartu. Hau, jatxiko, etxalduko ya. Musika, ez tezu entzuten gaur, da, eh? Jarri dugu, ari musikala jarri dugu txorien, eh? Hau da, konsultara jute zatelen moduen. Arrazeo, eh? Bai. Bikain. Bai, ez? Bai, eta sapuakin... Ni sapua iruditzen zait, arrai bat. Arra. Bai, orkestra dauka, eh? Txaloak honeatik, dira. Bai, ez da. Zatero honeatik. Patatak saltza berrian sapuarekin. Gure aurreneko errezeta. Eta orain, ibairagoaz.